Gestioa gure aburuz funtsezkoa da. Emakumeen elkarte sareak eta norbanako emakumeek etxeak kudeatzea ahalbidetzen dutelako. Eta hori da, hain zuzen ere, izan duen eta gaur egun duen arrakasta adierazteko etxeko gakoa. Gaur egun 350 bazkide gea. Baliteke Gipuzkoako emakumeen elkarterik handiena izatea, baina bazkide kopurua garrantzitsua bada ere eta bakoitza norbere ordezkaria izan arren, gehienak beste elkarte batzuetakoak garela iruditzen zaigu garrantzitsuena. Ondorioz, gure elkartea denon parte hartzerekin indartzen eta aberasten da. Baina badaude Gipuzkoako beste herrialde batzuetatik etortzen direnak ere, Irungoak, Hernaniarrak, baita beste probintziatakoak ere. Honek askotariko ekintzak burutzera eraman gaitu, guztiak doakoak. 2014 urtean zehar, 26 tailer desberdin gauzatu ditugu, eta hauek azpimarratu ditzakegu. Batukada tailerra, despintzesatze tailerra, literatura tailerrak, sexualitate tailerra, mugimendu tailerra, autodefensa tailerrak, bideogintza tailerra, brikolajera, sendaberarrak eta kosmetika naturala eta bar. Halaber, 20 hitzalditik gora egin ditugu. Hainbat erakusketa eta ekintza ugari. Beste urte batez, etxeko zerbitzuak burutu ditugu. Hots, 2 aholkularitza juridiko, ikasketak homologatzeko zerbitzua, 2 gune indarkeria pairatzen duten emakumeen babeserako ordenagailu zerbitzua eta sexualitate aholkularitza.